Hildakoen festa. Amatxo, faltan botatzen zaitut. Baina, zer gertatzen ari da? Zein lore polita. Non nago? Zein leku da hau? Kaixo neskatxa, Nortzuk zarete zuek? Hildako mariatxiak gara. Etorri gure festara. Etorri nirekin. Nik jo nahi dut? Itxaron. Tori, zuretzat. Ni banoa. Ez zaitez joan. Gehiago nahi duzu. Guazen hemendik. Begira, nola egiten dudan nik. Nik ere nahi dut. Iha! Orain, aurpegia margotzera. Begira nola geratu den. Orain, arropa datuko dugu. Ia zer dagoen hemendik. Juhu! Guazen dantzatzera. Ama? Ama! Kaixo, Lastana. Ama, oso triste nago nirekin ez zaudelako. Faltan botatzen zaitut. Lasai pitzin, ni beti egongo naiz zurekin. Hartu nire lorea. Laster arte, Lastana. Lo gelditu naizela uste dut. Edo ez. Amaren lorea. Ama, banoa herrira. Hurrengo batean bueltatuko naiz.